Ordinora etorri gara. Gure gida Montze eta Ireneren esanetan, Printzerriko herri politenera. Ordino, Andorrako ipar-mendebaldean dagoen parrokia bat dugu. Mendiz inguratuta eta 1300 metroko altueran dagoen inguru hau, famatua izan zen garai batean, bertan zeuden hainbat burdinolagatik. Horrez gain, bertan idatzi zen 1758 urtean Manual Digest liburua, Andorrako Biblia gisa ezaguna dena, eta Andorrako historia, ohitura, usadio eta gobernuari buruzko konpilazioa da. Ordino famatua da, era berean, bere eskipistegatik. Baina, elor faltan, ikusten duzue hemen badagoela zertaz gozatua herritik paseatzen ere. Ordinoko balkoi eta leihoak burdinez ederki apainduta daude. Eta hori da, inguru hau mehatzez beteta dagoelako. Eta horietako bat ezagutzera goazoian orain, Jortzeko burni mehatza. Mehatzeko atean bertan, Jordi Serrakanta Ordinoko zinegotziarekin egin dugu hitzordua. Ordinotik gatoz, herri zoragarria, baina Ordino zerbait bada hori natura, Jordi? Sí, tenim molt del nostre territori que és natural. Bai, gure herriko zati handiena natura da. Eta hori da ona etortzen den bisitariari eskaintzen dioguna. Ondo zaindutako gune natural bat. D'aquesta natura que de moment no l'estem conservant molt bé. Eta hortik tiraka, duela 3 urte horrelako titulazio potolo bat hartu duzu Europatik, ez? Sí, la veritat és que la reserva... Bai, UNESCOk ematen duen biosferaren erreserba titulua dugu duela 3 urtetik. Eta horrek natura eta horrelako label tituluak gustuko dituen jende asko ekartzen digu gure ingurura. Un entorn que intenta juntar la naturalesa, les explotacions agràries, les explotacions de bestiar. Eta hemen Jortzeko mehatze aurrean gauden hortan, burniarekin ze ibilbide motero, zer daukazu hemen herrian? Aquí, en la mina de Llors, que és... Hemen duela urte asko burdina ateratzen zuten, eta Pirinioetako burdinaren ibilbidearen parte da. Ibilbide horretan Andorra, Katalunia, Frantzia eta Euskal Herria daude. Eta bertan dauden aintzinako burdina mehatzeak eta ogibide horrekin lotutako tokiak bizitatzeko aukera dago. O inclús construccions que s'han fet a Malferro. Ikusgarria. Eta hau, garagardo batekin ja izango zen, bikaina. Vols una cervesa? Garagardoa nahi duzu? Alasai. Hemen gertu badu Boris izeneko artisau garagardotegi bat. Eta deituko dio nik Joani bertara zoaztela esateko. Jordi, plazerroa zurekin egotea, baina ni Joanen gana. Ok, venga, fins ara. Esan eta egin. Hemen gaude. La Cortinada herrian dagoen Boris garagardotegian. Andorran ardoa bai. Baina Joanek artisau garagardoen munduan utxune handi bat zegoela ikusirik, bere garagardo artisau propioa egiteari ekin zion duela urte batzuk. Beraien errezetak ez du misterio. Goi mailako osagai naturalak, betiko garagardo egiteko teknika tradizionalak eta batez ere, ur onena. Egira, produktu berri bat hau ez dut ezagutzen nik. Joan, zer da hau? Ez suk. Malta sukua da. Artxitu ondoren garagardo bilakatuko den sukua. Donarà la cervesa. Falta alcohol, que sí? Bai, aukera nahiago garagardoa. És el que es convertirà en cervesa després de... 15 egun hartzitzen pasa ondoren, garagardo bilakatuko da. Eta jarraian hilabete beharko du ontzeko. Nahi dugun produktua lortu eta botellan sartua ahal izateko. Eta ze garagardo mota egiten dituzu zuek hemen Borisen? Komerzialment... Komertzialki saltzeko 3 egiten dituzte. Batetik, goldena, aleerako garagardo bat, oso usaintzua eta lupulu zapore handia duena. Bigarrenik, white beer erako beste bat dute, alemaniar garagardo baten antzekoa. Malta zuriarekin eta beltzarekin egiten dutena. Eta azkenik, garagardo bez bat daukate, 5,5 gradukoa. Beraz, denetariko gustuak asetzeko edariak dituzte. Sempre hi ha gent que no ha trobat la cervesa que li agradi. Eta bat probatu beharko dugu, ez? Teoria badakigu ja, orain probatu beharko dugu. Es la hora de la verdad. Solo hay un Golden Ale. Estilo Ale. Salud. Salud.